Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu piramideen eta diagramen ebazpena ekuazioen bitartez. Hemen daukagu adierazpen algebraikoen piramide bat, eta badakigu piramide hauetan beko bi adreiluen batura izango da goiko adreiluaren balioa. Bi hauen batura, beraz, izango da goikoaren balioa. Bi hauen batura izango da goikoaren balioa. Beraz, hemen jarri behar dugu isa. Zergatik isa gehi 5 balio izango da goikoa. Hemen daukagu. Beraz, baldin badaukagu hemen isa, jadakigu isa gehi 3, beraz hemen jarri behar dugu, isa gehi isa da 2 isa gehi 3. Eta ja osatuta izango genuke piramidea. Baina guk jakin behar dugu zein den isaren balioa. Piramide hau zenbaki oso ez osatuta egoteko. Beraz, hemen, bi adreilu hauen batura izango da goikoa. Beraz, hemen daukagu ja ekuazio bat. Hau da, isa gehi 5 gehi 2 isa gehi 3 izango da berdin isa gehi 10. Hau da, bi adreilu hauek bekoak izango da goikoaren berdina. Beraz, ebazten dugu ekuazio hau. Isa eskubian dago, berdintzaren eskubian, baina pasa behar dugu ezkerrera. Letrak ezkerrean direlako, hemen positiboa, beraz, bestaldera negatiboa. Hau geldatzen da leku berean, berdintzaren ezkerrean dagoelako, eta isa ere bai, ezkerraldean dagoelako berdintzaren ezkerraldean. Zenbakiekin, 10 dago berdintzaren eskubialdean, ondo dago jarrita. Baina, +5 adibidez dago berdintzaren ezkerrean eta ez dago zenbakiekin, beraz, pasako dugu bestaldera, plus hemen, beraz, bestaldera -5. Eta +3 bestaldera -3. Beraz, orain, eraiketa egin behar dugu isa, gehi 2 isa eta ken isa. Hau da, bat isa, gehi 2 isa, ken bat isa. Hau da, bat gehi 2, 3, ken bat, 2 isa. Bestaldean, 10, ken 5, ken 3. 10 ken 5 da 5, ken 3, 2. Beraz daukagu 2 isa, berdin 2. Eta azken pauso bezala, esan genuen, biderkatzen badago hemen, isarekin, bestaldera zatitzen. Beraz, isa da 2 zati 2. Eta 2 zati 2 da 1. Beraz, isaren balioa da 1 piramide honetan. Eta orain egiaztatuko dugu, piramidea ondo ebatzita dagoela. Ordezkatzen badagu, isaren ordez 1 balioa, 1 gehi 10 da 11. 1 gehi 5 da 6. 2 bider 1 da 2 gehi 3 5. 5 hemen 5, 1 hemen, eta 1 gehi 3 4. Ikusiko dugu ondo egin dugun piramidea. 5 gehi 1 da 6, 1 gehi 4 da goikoa 5, eta 6 gehi 5 da 11. Beraz, ondo ebatzi dugu piramidea. Hemen daukagu karratu bat, diagrama bat karratu moduan, eta baldintza da erpinak berdinak izan behar dutela diagrama hauetan. Beraz, egiten dugu 6 isa berdin isa gehi 5. Eta emaitza jarriko dugu erdiko laukian. Isa hau ezkerrera doa, letrekin egon bar delako, eta 5 geratzen da berdin. Beraz, 6 isa ken 1 isa da 5 isa, 5 isa berdin 5. Beraz, 5 bestaldera zatituz, 5 zati 5 da 1. Isaren balioa kasu honetan da 1. Berdintzen dugu hemen isa gehi 5 eta 4 isa gehi 2, beraz, 4 isa bestaldera letrarekin egoteako, positiboa negatiboa bebiosten da, -4 isa, eta +5 bestaldera -5. Zenbakiarekin egon berdelako, beraz, aldatzen diogu zeinuz. 1 isa ken 4 isa, 1 ken 4 da -3 isa, eta 2 ken 5 da -3.
Beraz, minus iru hau pasatzen da bestaldera zatitzen, eta minus iru zati minus iru, minus zati minus, beraz, isa da bat. Kasu honetan, hemen laukian, emaitza da bat. Beste berdintza bat, 30 berdin lau isa gehi bi, lau isa pasatzen da bestaldera negatibo bezala, letrak eskerrean, eta zenbakiak eskubian, beraz, 30 ez dago eskubian, bestaldera negatibo. Biken 30 da minus 28, eta minus lau isa berdin minus 28, beraz, minus laua pasatzen da zatitzen bestaldera minus lau, eta minus 28 zati minus lau da zazpi, minus bider minus delako plus. Beraz, hemen dago isa zazpi emaitza, isa berdin zazpi. Eta bukatzeko, 6 isa berdin 30, beraz, 6a bestaldera zatitzen, 30 zati 6 da bost, isa berdin bost. Konprobatuko dugu ondo egin degula. Kasu honetan, ikusten dugunez hemen, bat baldin bada, erpinak dira 6 bider bat 6, eta bat gehi bost 6. Ondo ebatzi dugu hemen. Beian, isa baldin bada zazpi, lau bider zazpi da 28 gehi bi 30. Beraz, zazpirekin, bi erpinak 30, ondo ebatzita. Isa bost baldin bada, 6 bider bost da 30, da 30. Ondo ebatzita dago isa bost denean, erpinak berdinak. Eta bestaldean, isa bat denean, bat gehi bost 6, eta lau bider bat, lau gehi bi 6. Beraz, isa bat denean, bi erpinak alde honetan dira 6. Ondo ebatzi dugu diagrama. Eta bukatzeko daukagu horrelako diagramak. Egingo duguna da, osatuko dugu diagrama adierazpen algebraiko egokiekin, eta aterako dugu isaren balioa zein den hemen emaitza berdina izateko bi bideetatik. Beraz, baldin badaukagu diagrama hau, isa bider iru jarriko dugu hemen, iru isa, eta egin behar diogu plus bi, beraz, iru isa plus bi hemen jarriko dugu, isa bider bost, bost isa, eta gero bost isa ken bat, hemen jarriko dugu, bost isa ken bat. Beraz, bi bidetatik balio berdinak lortu behar ditugunez, berdinduko dugu. Iru isa gehi bi berdin bost isa ken bat. Ekuazioa ebazten dugu, bost isa bestaldera negatiboa, minus bost isa, eta plus bi bestaldera minus bi. Beraz, iru ken bost da minus bi isa, minus bat ken bi da minus iru. Beraz, minus bi orain biderkatzen dago hemen bestaldera zatitzen. Minus iru zati minus bi isa. Orduan, minus zati minus plus, eta isa da iru erdi. Konprobatuko dugu ondo egin degula. Iru erdi jartzen badugu hemen, iru erdi bider iru da bederatzi erdi. Bestaldetik, iru erdi bider bost da iru bider bost amabost erdi. Eta orain egiten badugu bederatzi erdi gehi bi, bi bider bi da lau, gehi bederatzi da amairu, beraz daukagu amairu zati bi. Eta bestaldetik daukagu bi bider minus bat da minus bi, gehi amabost, amairu erdi. Beraz, bi bideetatik balio berdina lortu dugu. Ondo ebatzi dugu diagrama. Bukatzeko daukagu horrelako diagrama bat. Zazpi bider isa, beraz, adierazpen algebraikoa da zazpi isa hemen. Isa zati bi, jartzen duenean zati, jarriko dugu marra bat. Orduan daukagu isa marra bi, hau da, isa zati bi. Eta orain daukagu zazpi isa ken sei. Jarriko dugu zazpi isa ken sei hemen, eta bestalde daukagu zazpi erdi ken bat. Beraz, zazpi erdi ken bat jarriko dugu hemen. Nola balio berdina lortu behar dugun hemen, egingo dugu berdintza zazpi isa ken sei berdin isa zati bi ken bat. Eta hemen, egin behar dugu, nola daukagu zatikiaia hemen, bestei jarriko diogu zati bat guztietan. Eta orain egiten dugu MKT. Zein da MKT bat eta biren artean multiplo komun txikiena? Kasu honetan da bi. Beraz daukagu bi zati bat da bi, bider zazpi isa ama lau isa. Bi zati bat da bi, bider sei ama bi.
bi zati bida bat, bider isa, eta bi zati badabi, bider bat, bi. Beraz, izendatzaileak kentzen ditugu hemen, daukagu 14 isa ken 12, berdin isa ken bi. Eta orain, ebazten dugu ekuazioa, isa bestaldera minus isa, minus 12 hau bestaldera 12. Beraz, 14 isa ken bat isa da 13 isa, 12 ken bi da 10. Beraz, isa 13a zatitzen, isa da 10 zati 13. Konprobatu dezagun, 10 13 bider zazpi da 70 zati 13, eta bestaldetik 10 zati 13 zati bi da 10 zati 26. Egiten bazute, 70 13 ken 6, 13 bider 6 da minus 78, gehi 70 minus 8 13ren, eta bestaldetik egiten bazute, 26 bider minus bada minus 26, gehi 10 minus 16 zati 26, azken batean simplifikatuz, ematen du minus 8 13ren. Balio berdina lortu dugu bi bidetatik. Bale? Hau da, piramideen eta diagramen ebazpena ekuazioen bidez, horri buruz jakin behar dezutena.